Adi pantallara, hau ezin galdu. Manu Maritxalarrek denetik egin du boseoa, rauna, realitiak, baina gazte-gaztetan tertuliano ere aritua da. Baltzen egiten hori. Normalean bosea dure izan dako jendea ez da jende jantzia, ez da jende irakurria, eta manu entzuten dugunean, ma, bueno, nabari da, euskeraz alfabetoatua dela, irakurri duela, txukun hitz egiten duela, nola izan diteke horrelako gizon bat boseolaria. Eta <laughs> zergatik ez? Ez dakit, jendeak gara. Ka... <laughs> diozu, jende horri. Ba, ez dakit, ni, ni ez dut nere burua ikusten boseolari bat bezala, baizik baiz, kirolari bat bezala. Begoina, idutzen altzaizu zuri ezagutuko duzula boseoa galarazita, debekatuta, bai? Ez dut uste. Ez zaizu idutzen, zergatik? Jende horreindik alde <laughs> dagoelako? Ez, nik uste interes asko dagoela hor, eta gaina in informazio ez dela ematen. Eta legezkoa irudituko Nere ustez. Legezkoa irudituko zizaizun? Bai. Kirol bezala agian bai. Bai, zergatik. Nik boseatzen badut, boseatuko dut, kirol hori egin nahi duen beste batekin, nik ez dut inorre behartuko. Eta ez da ere zu ez zaitut behartuko ikustea guaten. Manu gesan du arriskoak onartuta daudela protagonisten. Ez que niko ez daukatarki.